Azken hamarkadetan, abiadura kezkagarrian joan da berotzen gure planeta. Gaur egun bizi dugun larrialdi klimatikoa eraginez. Larrialdi hau giza jardueren ondorio da nagusiki. Batez ere, ikatza, petrolioa eta gasa bezalako erregai fosilak erretzearena. Jarduera hauek berotegi efektuko gasen emisioa handitzen dute, eta atmosferak behar baino bero handiagoa txikitzen du. Honek guztiak planetaren batazbesteko tenperaturen igoera eta berotze globala deritzoguna eragiten ditu. Energia eredua da klima aldaketan eragin handienetarikoa duen faktorea. Euskal Autonomia Erkidegoan erabiltzen dugun energiaren 85% iturri fosiletatik dator, eta iturri horien esplotazioak sortzen du atmosferara isurtzen den CO2 kopuru handiena. Debagoienean gainera, energia kontsumitzaile handiak gara, eta energia honen 84,8% gure mugetatik kanpo dator. Pertsonako 8,53 tona CO2 isurtzen ditu urtean, EAEko batazbestekoa 8,4koa da, eta Europar Batasunekoa berriz 7,9koa. Industria eta garraioa dira gehien isurtzen duten sektoreak, guztira 80%tik gora, eta etxebizitzak dira 3. 8%. Kontsumitutako energiari dagokionez, industria da nabarmen kontsumo maila handiena duena, 50%. Gero datoz garraioa, 13%, etxebizitza, 9%, eta zerbitzuak, 8%. Deskarbonizazioaren helburuetako bat elektrifikazioa da, eta debagoienean, gaur-gaurkoz, kontsumo osoaren 30% besterik ez da elektrikoa. 50%ko kontsumo elektrikoa izango duen debagoiena bat irudikatzeko, Elgea bezalako 15 parke eoliko, 74 ur-jauzi, edo Ekiola bezalako 905 parke fotovoltaiko beharko genituzke. Energia berriztagarriari dagokionean, debagoienean instalatutako kopurua txikia da, kontsumo elektriko osoaren 14%. Energia gehien Elgeako parke eolikoak ematen du, eskualdeko kontsumo elektrikoaren 10%. Gainontzeko energia berriztagarria ur-jauziek eta biomasak ematen dute. Oraindik erronka ugari ditugu aurretik beraz. Eskualde bezala, modu bateratuan erantzutea ezinbestekoa izango da, eta herritarrok ere badugu non eragin.